etorri gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 25. atalera, danera 161. atalera iritsika, eta badakizue, astero egiten dugula gure Gamerauntziko Twitch kanalean zuzenekua astelenetan, bosterdiotan. Gero, naiz irratian, FM-tik, astearte gauetan 12etan emititzen da, eta gero ja eukitzen dozu hau podcast modela, ero bideo bezala ikusteko aukera. Gamerauntzia, badakizue, Euskal Bideojoko zaleen hain zuzen ere komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webunean aurkituko duzue informazio guztia eta parte hartzeko taldien informazioa. Ni Damian Madina baitia naiz, nerekin dare Arito Driosola eta Landerun zueta. Aupa! Aupa! Aupa, txaldeon. Bai. Bueno, gaur makinatxo da gauza, ez? Bai, betiko lezio eta zikeriagaz, guz betiko agendie eta bar, baina gero bai egon dire bestelako gauza txikiz hauek edo bentsat iragarpentsuek. Adibidez, Nintendo gaur itxidozkune, oindala ordu pare bat, iragarri deu bizer aurkezpena gongo dela, ez da Nintendo Directa izango, Nintendo Indie World, hau da, indie joku independentieri bideratutako aurkezpena izango da arratsaldeko 3:00. Dinoenez, ordu laurdeneko iraupen hauko deu, betiko lez, Switch B zein Switch konsolatako, jokuek erakusteko aprobetxeko dabe. Eta hi ezar dakarren, ez da izaten holan aurkezpenik handizenan formatue, ze normalien indian diren bat badau, direkterako, erreserretan dabe, Indie Worldetan ez dagoetan olako guzan dirik bez. Baina, bueno, politxe izaten da, interesgarrize bat ez ben Nintendo aldetik ikustie babes hori, indizen ganako. Baina, bai izan bihar da, dekouz, zurrumurruek baino, besterik barik, gauza logikoak ez, aipatzen, zelan igual datorren hastien beste direkt bat bai uko dugun. Segaitzik, martxoak 10 izango da, hau da, Marion egune izango da, mar, ez da? Eta, klaro, aurten itur ginen 40. urte hurrena dalez, hainbat gauza berez ikusi duguz bere inguruen, gero aipatuko duz beste batzu ganera, haitz izaten da, ez, sarien zabaltzen dabil, Mari hori zuzendutako beste direkten bat, edo beste emanaldi bereziren bat egongo zela. Logikoa dela, eta ia, sorte apur bategaz, Switch Biko Mario handiren bat ikusten dugun. Ez dakit nik, Donkey Kong Bonanza horren hurbil egonda, iragarriko daben, baina ia, espero da aietz. Demora desente da azkeneko Mario handia aterazenetik, ez? Bai. Odyssey da, 2018ko, uste, temeretziko? 18ko igual. Switch B tokatzen jako, ez, Mario bat. Bai. Eta, aregiz da Nintendo urte hurrenak asetzen dabela, gure da bena sarritzen, batzutan ez txoringo. Garrantzirik emoten, beste batzutan urte osoko geuzak iragartzen da, ez, apurbete, haus askoa da, baina, Mario gaz, da 40. urte hurrena itzen da, pentsena edot jokuren bat euko dugula. Ea ba. Datorren astean ikusiko dugu gehiago. Remasterren bat ez izatea zahar eta... Ja, igual bai, edo bide jokuren bat, niri asko guzteko batela, baina igual ez dugu ikusten bezolako iruden monstro bat, izarran dize bezatero gizten da, auskalo. Beste albiste txiki pare bat bekarri dodaz, bata gure estudizio gogokonari lotute dau, ez guztiz, baina bai. Ze, pasan hastien komentetan genduen, lan Blue Point Games itxibala Sonic, PlayStationek, zelan ziren Shadow of the Colossusen edo Demon Soulsen berregitien arduradunek. Eta agunotan gabe zentzuten, eta antzadan ez egitze da, eurek eskatu biela, Blue Point Gamesetik eskatu biela Bloodborneen remake egiteko aukeri edo, ez? PlayStationen gana jo bala, euren marki da azkenien, naiz eta From Software egon zan garapenien, PlayStationen joku eda berez, eta horren, eurek hortik tiretzen saiatu zirela. Antzadanez, ez da ezer ofizialik, zorrumurro dire besteri ez? Baina sarritzen entzun dugu Hidetaka Miyazaki Fromeko eta Souls jokuen edo Elden Ringen ardura dune, esaten, Bloodborne berantzako oso kutxune dela, eta berak nahi da belain zozer horregaz. Orduen, uko oingo txien printzipioz, Blue Pointeri etxin itxiko, remake hori etxen, segaitzik, igual, ez dakigu, muntxo momentu netxin da bizen, edo noizko gordeta dekie, baina Miyazaki berak igual, Bloodborne-egaz zozer egin nahiko eban, usko dugu. A ver. Curioso. Beti horren zain. Ja.
Guztiz. Gero, beste aldetik beste zurrumurru batzu, baina bengoan ja oso potente dire, eta nik uste dut askoak izango direla. Bizek PlayStationi lotute, baina lehengoa erdizke, ze Xboxeri lotute dugu. Starfield, dionez Bill Kun, influencer, insider ezagunek, PlayStation 5-eko bertzina duko deu, eta dati ebe itxi dozku, apirilaren 7 estreneko zan. Egiza, Bethesdan azken jokuan dionek ez dauzela igual, emaitzarik edo kritikarik onena jaso, baina PlayStationeko erabiltzaile asko ongo dire itxaroten, ez? Eta orduen olako joku potente bat por fin hiltzie PlayStation 5-era, baina ikustu eta askok ospatuko da bela. Ez dakit zuek jarraitzu zen duen aprobeiza probetan, aritzu ibil zinen, baina Starfield egaz gero... Segia esan nahi rollo guztia moztentzin, beste karga pantaia izatea jolasak. Hortaz, utzi non. Nik erora gauza honak entzun ditut, historian aldetik eta hola, baina bai, nik ez nahi zertu bez. Bestela ez dago ezki, bakarrik nire karga pantaia gen beste mozten diate ze hori, jarraitutasun hori, inaguantable egiten zitzaidan. Pentsen nahi, eta gatza aldaketan dizek etxiolako joku baten, ez? Baina, adibidez, abou ederaz pasesan moduen, ez? Urte hurreneko eta PlayStation 5-eko estrenaldiko, hori aprobetxe zelan argitartu bien, adabaki edo eguneraketan dibet, duga Starfield egaz behan txeko zo zerreitzi, auskalo. Hombre, zaila irutzen zaiz, esaten zuten ez, karga pantaian eta arazori zijoan lotuta nola da motor grafikoa Bethesdarena. Bai, Creation Engine. Creation Engineen limitazio bat zala, beraz, hori saltatzez zaila ikusten dut. Beste hauzetan, hoetu dezaketela, bai, igual hoetu gezuten, eta berez jolazatzen txarra, bagarrik izatizuet, detai hori, eta nik uste jende asko geundela esperoan mundu ireki bat izango zela egin batean. Ez dut esaten Skyrim bat bezala mapa guztia alde batetik bestera kruzatu dezakezuela, baina egin batean bai, eta txaskoa hartu genula ikusi denunean, hortaz. Hori, ja limitazioa motor grafikoa jartzen dizuna, gauza gutxi hobetu balko zu aspektu horretatik bentsat. Baina, arbizte pozgarria da, PlayStation-era ateratzea, eta, jendea probatzeko aukera izatea, eta gustatzen zaioena, disfrutatzeko aukera izatea PlayStation-en. Bai, hori izan dago moden zurrumurru eda bakarrik, baina segurunik egiz izango da, zagututen nundi datorren, zeiturritik datorren hau dena. Eta gauza bera pasetan da antzekoa beste zurrumurru gaz, God of War aipatu izin dugu egunotan, eta badakigu Santa Monica Studio beste God of War baten dabila lanien, aspalditzik entzun dugu eskusatzuek, baina egunotan Nate Hate eta lako beste insider zagunek aipatzen dabe, Kratos ezala protagonisti izango, baina ez da izango Atreus bere semie bez. Horren ordez, Fei, God of War, Ragnaroken ezagutu gendun berez, erraldoie izango zan, God of War barri baten protagonistie, prekuela moduen funtzioneko eban, zaten dabe, jakan eslas, edo aksinora gehiago bideratut egongo gala, Devil May Cry egaz antzekotasunek eta bar, aipatzen dira. Orduan, suposatziot, dino binu eta gotraspirako izango zela, baina ondino ez dugule ikusko, igual urte bukaeran edo udaldera, asko jota. Baina, ez da nire justo gehizien interesetan doztena, olako barriro girotxe nordiko negaz jarraitzi, uste dut, bukatu bila, ondo bukatu bila Ragnaroken. Baina, Santa Monica da, osak ikusin bierko da, zertekin esku hartien. Kuriosa da, eta nuz eta atrabimentu handia dela God of Warrekin Kratos estan bat ateatza. Bera, justu endala gutxi, gazte gutxi aterazan beste God of Warren jolaz plataforma moduko ura eta ikusi denun ze harrera izan zuen, beraz. Hor Kratos bai esan protagonistia gaztetan, baina, era esan protagonistia. Alan dabe, bai, alde batetik, bai bada pertsonaia interesgarrize eta girotxin nordik hori oso ondo gonda, baina eske horren ja bukatu dabe, eta horren ondo bukatu dabe, ja dala, itxi jun beste baten gana, edo inbeste ezo zer. Baina, gero bezaldetik, estudizioa oso ona da, nibintzet asko guztia den estudizioa da, osak ikusi berko da, zer digin izku hartien, eta ia zer ekartzen dozkuen, 2008 aldera. Bai, estudiari gauza gutxi atxikitu ditzai euskegu, beraz. Alde horretatik konfiantza. Beren gaiten gara. Gaurko albisteaki martxoko estrenaldeekin azten gea, kareta eta gero.
Osama bai, aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Esan bezala, martxuan sartuta gare, hilabeteko bideojokoen estreinaldiak errepasatzeko unea oin da, hasieran. Eta frankizia eta estudio handietako tituluak ikusteko egunak izango die hurrengoak. Super Mario Bros, Pokémon, Marathon, Monster Hunter, Crimson Desert, edo Death Stranding bezalako sagen jokuak ikusteko aukera izango dugu. Eta pixka joango errepasatzen ordenian eta egunik egun izango ditugun estreinaldi honek. Lander. Bai, lehenengoa igual, ez da olako saga handi batena, baina ikusteot pertsonaizek berak, azken urtiotan injarra asko hartu dauela. Pelikulia eta gana dauka, ez? Eta serie bat. Hori da, serie zi bai, telesaile ikusi egin duen igez, Scott Pilgrimeri buruz gabiz, ze bideojoku barreze jasoko deu Tribute Games estudioan eskutik, bizer bertan, martxoaren 3 Scott Pilgrim EISA X deitzen da, eta PC-erako zein kontsolatarako ikusko dugu. Kasu honetan, barriro mantentzen da aspaldi estrenesan Scott Pilgrim vs. The World, The Game. Jokuega zen biena, alako bidimentzinoko beat'em-up oso koloretsue, pixel art nahiko retroagaz eta barrez, mantentzen da. Baina aldaketa datoz, oingo honetan mundu irekiz dago ikusko dugu, apur bete hartzen dabe Kunio-kun, River City, sagi egaz antzekotasunek, gure pertsonaize hobetzen joango gara, maia zigoten, abilesizek lortzen, hobetzen, ekipamendu aldatzen, eta orduen eko dugu, kasu honetan Torontotik ibiliko gara, iritsik, eta gero beste hainbat, fantasiasko leku biziteko duguz, bakarka, zein lagunekaz, kolpe piloa, hori abilesi berezizek. Demoa borotako aukeri ukidot, pasan aztien epatu gendun Steam Next Festa dauela, eta bertan eskaini dabe. Eta egiz izan oso ondo, alako jokuen jarratzaile ontzat kriston itxurideko, osakei, Tribute Games beste maizu batzu dire justo genero honetan, kriston jokuek atala da bez, Marvel Cosmic Invasion edo Lina Dortokan Shredder's Revenge, orduen gogo asko, hau negaz azteko da probetako. Lander, demoa probatu zu Steam Game Festean zegoen? O bestela zegoen? Bai, Steam Game Festen, bai. Game Festen, bale. Bueno, urrengo jolasai daukionez Nintendoren estrenalditako bat izango da, ez handienetakoa, baina, sagan aski famatua, ze Pokemon Pokopia aurkeztuko da martxoak bostean, Switch birako izango da esklusiboa. Eta, uste eta aurreko irratzaio baten aipatu genula, alazala Pokemonen unibertsoan kokatzen den, jolasa oina aztu zein Nintendorena... Animal Crossing, Minecraft estiloko jolas bat izango dena. Beraz, kuriosoa izango da, pixat, Pokemonen mundu horretan zeure errelatxoa montatzea, Pokemonekin lantzea, eraikuntza puntu horietan ahaztuta. Eta, ikusi harko dugu, zerbait berezia da, nik uste, eta hau, aurreko netzitzaeten okurritu, baina gaur bai, baukala puntu bat, antzakotasuna daukana zeakin, Palworldekin, porque hane Pokemon euskatzu, baina konstrukzio Minecraft estilo hori baukazu, beraz, ez dakit. Tonika oso diferentea da, zeuk gehiago da, itxura mateigu Animal Crossing baten antzekoa gehiago, baina azken finean formula hori pixka badauka, baita ere Palworld famatu intzuna, baina Bai, aipatu behar garatzaile dizilako itekmokoak eta zehazki Dragon Quest Builders sagi ez arduratu zirenak. Horren penetan, horretan oinarritute dau. Are gehiago, justo pasan astien erakutsi bien trailer barri bat, eta bertan ondino gehiago ikusten dugu hori, zelako antzekotasun edeko zen Builders bigaz. Dela joku bet, askontzatez ezagune, baina izugarrizko balorazioa lortu da bezena, oso ona dinoi batez behori, ez da? Sormen, biziraupen, jokuen arlo honetan. Orduen, Pokemon honek, Pokopia horrek hortik hartzen badeu, eta azkenien Pokemonak eskainitze ez, urtengo pelotazo handizetako bat izeteko aukeri deko. Ganera multijokalari aukera deko, lau lagun batuleik ez esploratzen ibiltzeko, beste herrize txukuntzen ibiltzeko, edo eraikitzen ibiltzeko, gero alako, ez dut esango lehiakorrak, baina badekoz modalitate desberdinek jokalarizekaz, lau jokalari batera ibiltzeko, eta nahiko txura politzeko, eta ikusten da lan nahiko txuz hartu txiela, naiz eta joku txiki zen, tankera edo egituri eukin, ez da alako airuko ez bat.
Baina hori, nik uste dut aurtengo susta handizetako bat izan leikela, eta ia zen aurten dan. Osondo, martxoaren bostian, Slide Spire bi jokura jokatzeko aukera izango da. Gogoratzen baldin baduzue, Slide Spire lehengoan jarraipena izango, jarraipena esaten dut, estilokoa izango da, RPG elementuak, roguelike partidak, uztartzen ditu, eta batez ere karta bidezko, ez? Borroka borroka enfrentamentu horrek izkiko ditugu. Kasu honetan ez da izango behin betiko bertsioa, baizik eta aurretiazko sarbidean irtengo da, eta PC-erako egongo da, bai? Martxoak bostian, Slide Spire B, aurretiazko sarbidean PC-erako. Lehen tituluan ikustesan dana, hobetzen dau, pixkat, atal grafikoa txukuntzen dau, eta, gauza diferente batzuk be sartzen ditu, ez? Azkenean ekitaldi bakoitzaren bukaeran bibiden artean aukeratzeko beharra izango dugu, baita bioma, etxai, karta berrizak eratu ahal izango ditugu, eta honena, oingoan badaukala komponente berri badala multijokalaria, bai? 4 lagunentzako kooperatiboa iragarri dabe indie estudiokuek, eta sinergia eta karta berezi batzuk ekarriko dozku honek. Ni justo horrekan aipatzen duen, ez? Slide Spire oso ona dala, baina gu eskarela justo, ez? Publikoa edo, estosku berren besta rapen, nibentzat lehenengoan ibi nintzen, eta argita garbi joku oso ona da, baina ez da niretzat. Baina jo, bigarren honek asko harrapeko deuz, zalantzari parik, oso txurona deko, eta... Bai, da joku bat, sartu eskero, ni seguro harrapeko ninduela. Baina, momentu ez daukat asmorik, horregaitik. Baina, bai. Karta joku honek oso arriskutsuak izaten dira, Bai. Nik emongo besta aukera lehengoari, eta harrapezkero, bigarren honetara bepasi berko naz. Hori da, aprobetsatu, bai. Albaldin badozu, aprobetsatu. Hori da. Martxoan bostien geratzen gara ondino, ikusten dugu moduen egun potenti izango da bideo jokuentzat. Ze indi interesgarri bet, esterniko da egun horretan, PC-erako da, kontsola guztizterako. Planet of Lanaan jarraipena izango da, Planet of Lana 2. Eta, espaduzun ezagutzen dalako plataforma eta esplorazio aventura oso eder bat, atal estetiko oso politzideko. Bertan bi protagonista idatu birko duguz, Lana eta Mui, kasu honetan Lana protagonistia apurrete heldua ikusko dugu. Eta hori, 2.5D dimentsiotako estetika da jokagartasun horregaz, badilko gara saltoka, puzli gainditzen, bi protagonistan artien bilezizek eta erabiltzen. Naturie eta olako torkizuneko, girotxie ustartzen dauen mundu ez ezagun baten, apurret, Horizon ekarrilik gogora, kendute dinosauriak eta bar, baina, roi etxu hori deko. Lehenengoak ikaragarrezko balorazioak bildu ebasan, nik apuro probleman da astotzen arrape, baina gogoa dekotez parero eltzeko eta, probetako. Ze bigarren honek, trailerin ikusten gabizena oso politxe da, oso ondoen dau, eta gizizan jokatzeko kreston gogoak emoten duz. Bai, oso komentatu behar nuen artistikoki oso polita dala. Kurioso da, Lander, askotan jolas asko egiten dutela pertsonaia oso detailatua egin, eta ingurune hainez detailatua. Ni gapen ezagun nuke, jolas honek justu alderantz iziten dula, ez? Pertsoneak nahiko ondo da behin da, baina simplista aldera du, minimalista estilora egin da. Aldiz, ingurunea bastante detailatua dago. Baina, animazioak kuriosuak dira, Bai. Txukuna dira. Bai, dalako low poly, baina aldiberien oso ondo animeta dagoen gauza bat, ez? Nahiko bitxi zen. Eta hori ingurunea paisaiak eta pasada bat. Bai, txura oso ona. Eta egun hau oraindik jolas gehiago izango ditugu, baitaren martxoak bostean PC, PlayStation 5 eta Xbox Series etarako aterako da Marathon jolasa, Bungieren urrengo jolasa, handia, urrengo jolasa handira jotzen duena behintzat. Halako extraction shooter bat izango da, azken aldian modan dagoen genero hori aprobetxatuz, baina halako estilo artistiko oso berezi bat dauka, halako minimalista plastikozko etorkizun urrun batekoa. Egia esan,
azken egunetan uste demo bat egon dela, jendea Bai. ibili ahal izateko. Pixkatiko ziret gameplaya eta estetikoki pila eta traitzen haun jolasa da, ze ez nuke esango jolas asko daudenik estilo artistiko hau daukatenak. Ni gora gartzeste Mirror's Edge asko. Bai, Mirror's Edge, Kolorietan. bai, puntu baterako goratzen dizu hori minimalista txuria eta kolore batzuk kontraste egiteko. Bai, egia da, ura gogoratu dezakela, gero bai generoz eta guztiz diferentea da, baina bueno. Ez dakit Lander galdetu behar nizun hau. Jolasa ordainpekoa da edo free to play moduan atera berte? Ordainpekoa izango da, ez? Ez da free to play izango, 40 euro dan ustut estreneko dela. Osa que, ia. Vale. Ze proba honetan behitzet nik kritika da kesa asko entxugotaz, Oin da bizen proba honetan, bai. Harnik artistikoki ikusi nuen pixka gameplaya eta polita irutu zitzaidan, eta ja, gero ez dakit gameplaya ona o txarra da, no? Edo igual kesak ez dakit, horti datozi edo errendimendotik, edo... Nik uste jogarri desonadatik egitza, hau, interfazie apurbet funtzionamendu partidana, eta ez dakitzea, nire justo ez da asko erakartze osten genero bat bez, baina, claro, PlayStationen eta Bungien joku barri handiz izen da, ikusi mirko da, ja beste porrot bat izango da, zetiu honetan, zerbitzuerako jokuen beste porrot bat, edo benetan oinkoan funtzionetan dotxien. Alan dabe, bai izan behar da, ez, aurkari sendo bat dekola, antzeko estilokoa, Ark Riders, justo azkeneko jabetietan indar nahiko hartu da bena, orduen, kosteko jakie, kasu honetan be, genti erakartzi, Bai, esan estilo artistikoa ez da berdina, baina azken finean atzean eskaintzen dutena antzekoa da, eta gero beste errege bat dagona, pues izan litzateke Escape from Tarkov, baina gura oso jarkorra da, ulertu ezaket igual hor lortu ezakezula nitxo txiki bat izatea hain jarkorra ez eginez, baina bueno, hor dago, betire Republiko bat kenduko izu. Baina bueno, ikusi harko dugu. Bungie danoak iguzen enpresa dan, Halotik hasita Destiny atera zuten, eta orain urrengo berain proiektu handia hau da, normalean Bungie ateratzitun proiektu guztiak, holako behintzat, exituak izaten dira. Baina, landarrak izan duen bezala ikusi beharko dugu, arraide salboan eukita, ea lortzen duen gaientzea. Txatin argideki, Tasiok dino, bera apustu dela porrotuko gorra izango dela, ikusko dugu, ja. Hori da, eta martxoan 5 atzian lagata, ja, martxoan 13 joaten ga, eta Capcomen eskutik JRPG bat, kasu honetan bai, plataforma askotarako, PC, PlayStation 5, Switch B, Xbox Series erako, Monster Hunterren Storiesen sagako atal berri bat, eukiko dugu, Twisted Reflection izenekoa, kasu honetan, 3. atala izango zen, eta eiza multijokalariak albo batela lagata, jokalari bakarrari zuzendutako JRPG aventura izango zen Monster Hunter Stories 3 hau. Ratalos monstro bikiak izango die historian ardatza, baina piztik hau ikusiko ditugu. Eta kasu honetan, Pokemonen mekanika antzekoak hartzen ditu Stories honek, bai. Monstruoen lagun egiten ga, eta gara hauekin borroketan parte hartzeko aukera izango da, eta gainera RPG mekanika batzukin maia zigotzeko eta indartsuagak egiteko aukera izango dugu. Hau guztia, uztartzen da anime estetika landu batekin, eta, bueno, hori ibiliko ga azuria eta bermeil izeneko erresuma koloretsu batetan ziar. Orduan, Monster Hunterren saliak, eta batez ere JRPG ero Stories honek jarraitzen dituanen dako, bueno, martxoaren 13an. Ez? Proposamen txukuna. Bai, eurrekoak nahiko iritzi honak bildu izan, azken finen badinogun, ez? Aurkezuen bertan politxedekia. Ganera, Monster Hunter arrakastatxo beste genero batera eru bati lortzen dabe, monstruan bili birrien eurekaz batera hiltzen gara, nik uste dut osoro gargarrezea dela zentsu horretan. Eta 3. honegaz emoten dau beste aurrekontu edo lortu da bela, ez? Joku azpizaga hau garatzerakoan, aurkezpena oso politxe da, oso ondo da. Eta ia funtzionetan dutxien, nik uste dut, naiz eta oso sagune izen, ez da bela guztiz lortu saltzi, edo bentset publiko orokorraren gana eruati, naiz eta valorazio honek izan. Orduan, plataforma danatan azikeratik saldut, ia mugitzen daben, eta berzelako erantzun lortzen daben. Bueno, askotan zaten duguna ez, Monster Hunterrak kasi mate dituzte
serian fabrikatzen dituztela, ez berdina dialako, baizik eta pila bat ateratzen dituztelako. Lander, galdera, badakizu, ze trailerra pixka ikusita ematen zuen turnokako borrokak izan daitezkela. Olako, hori, ezken da Pokemonen Vale. estiloko jokue tal cual, esango dugu. Vale. Igual, ez da horren beste pizti harrapaketa esango dugu, nik esango Bai. neke gitxitxoa dozela, baina, bueno. Bueno, salto bat egin ez baitare gutegian, martxok 19an, PlayStation bosterako estrenatutako Death Stranding 2 on the Beach izango dugu PC-en. Horreko baten aipatzen genuen, Kojimaren urrengo, azken jolas handia izan dena izango dugula PC-en, gainera hainbat hobekuntza aterako dituzte berarekin, bat, imaginatzen duten bezala ez, ordenailuen potentzia aprotsatzen dutenak, grafikoki hobekuntzak, eta, ikusi beharko da. Egia esan, aurreko baten esan berdina, lehenengoa izugarri gustatu zitzaidan, jolas nire gustokonen artean dago, baina entzun detena, lehenengoa bereziten zuna, hainbeste ez duela aprotsatzen dela pixkat lasaitasun hori, bakartasuna, eta gai zentratzen dela akzioan, hortaz. Ikusikoet, egunen baten aurkitzen maet prezioa deskontatuta erosikoet, baina betire bildurra horrekin nabil, bigarrengoa probatuta sagaren daukan, pedestal baten daukat Death Stranding, eta pixat pedestal horretatik eroriko ote zaidan. Hortaz. Epatu behar da... Daukat, Esan. Ez, nia justo gaiz aldatzen joan ez, epatu lezei. Nire bane komentatzea, hau bai daukatela ni pendiente, de Strandingekin sartzea, gainera nola daukagun unibentzate lortu noan Epiken duan, lehenengoa, eta daukat, Steam Deckian instalatuta, eta zain, eta badaukago, emoteko puiskat, baina, karo. Ez da duki betarik, baina erakartzen joku bada, eta gainera Kojimaren imaginario hortan gutxi bilitakoa naiz, orduan, interesatzen duaz. Jolas bada nik uste eta jende asko entzun diot, eta nire kasuan ala izan zen. Lehenengo ordu betetik izugarri gustatuko zaizun, edo txerrikeri bat irutuko zaizun. Osea, engantzatu iten zaitu edo guztiz bultzatu kanpora. Hortaz. Ondo, egokia. Erabaki hartu horbezu azkarratzen da noietako. Ez, aipatu gure nebara zan, igual aprobetzen beharrela PC-ko jokarizan aldetik, ze izan leke PlayStationen azkenengo portetako bat, entzun dizin dugune gaitxik egunotan. Izan leke, PC-erako portonek alboratzie. Nik uste dut, batez be, markieri suposatzen dutzena gaitxik, ez? Askok ordenagailuen jokatzi erabakitzen dabe, eta PlayStationeko jokue berton badozen, zertarako erosiko dabe, ezta? PlayStation kontsola bat. Horren nik uste dut, naiz eta emaitza oso onak lortu dabezan ordenagailuetan, Playstation jakola horren beste komeni, portonek garratzie. Eta, zeleike, betzet hori intxun izin dugu hainbat izaiaren aldetik, aldaketa bat egoti, portan aldetik, eta untxe prestek izenak, edo erdi prest, bai ikusko duguzela, datozen hilabatioetan urtioetan, baina hortik aurrera ezala gongo PlayStationeko beste jokurik ordenagailuetan. Nei, hau entzuten etenean Lander, alde batetik ulertu zaket PlayStation hau esatena, baina beste alde batetik neure buruei galdetzen diot, eta zenbat jende PC-en ibili geanak erosiko genuken, nire kasuan PlayStation bosta baukat, baina zenbat jendek Death Stranding jolas hauek ezautu ditunak PC-tik erosiko zukeen PlayStation bat jolas horretan ibiltzeko. Nik ez detain garbi ikusten mugimendu honekin benefiziatuta aterako danik. Baina, nire iritzea, datuak ez dauzkat eskuan, beraz. Ni PlayStationeko esklusiboak orokorren ikaragarri guztia dat, ez? Batez bedirezelako nire publiko mota, azken finen jokari bakarrantzako historizo potentiek, joko artesan aldetik oso potentie dire, oso zain jute dauz, God of War, Uncharted, Returnal, Spider-Man, pila dauz hor, ez da? Batzuk izago dukitxia guztearen. Eta, alan dabe, nik neukenek emongo saltoa, baina suposatxeot, askok baiet, behin, amua hau pro eta ona lotute egonda, saga honetan sartunde, badibidez, pentsa aldot, Ghost of Tsushiman, ez da? Askok proeko biela ordenagailuen, eta igual, bigarrena Ghost of Yotei, ez da lastreneko
ordenagailuetan, baten bat animiko dela. PlayStation 5 bat erostera, eskara jarratuko barriro, osagaizen krisisen, eta zelan igual kontxelo bat erosti asko zerrazago izango da, datozen hilabetiotan. Baina, bueno, egon lehikela, baten bat, salto amongo da bena. Norbait erabiltzaile komentatzen du, pera pentsatzen zula Death Stranding hasi zanean gustatuko zitzaela, baina jokoa jun aurrera eta armak, errepideak eta armak desblokeatu genean interesa galdu zula. Nik uste horretik esaten dut, norbait? Arma desblokeatzen dituzena, ni zehatu nintzen alik eta gutxiena ebiltzen, eta gehien sigilo edo beste era mota lasaiago horretakoa pasatzen. Eta karo, hemen hori potentziatu haute arman, akzio hori, ez da gize puntutaino gustatuko zeiten bigarrena. Hortaz, nike bildurro ise hauket, egia esan. Bueno, Death Stranding esan dugu martxoaren 19an, eta martxoaren 19an baita urrengo jokua, izango zala Pearl Abyssen Crimson Desert jokua. Crimson Desert hau, azkenean Black Desert MMORPG ezaguna, ez? Okeres baldin manao, korearrak dira honek, ez? Bai, hori da. Korearranen ardura honek, antzeko izena dauka, ez? Crimson Desert hau, eta, bueno, ikusten baldin baduzuen ikusten grafikoki be, badaukala, santzu batzuk badauzkala. Eta, ala eta be, jokagarritasun aldetik guztiz desberdina da, jokalari bakarra batentzako RPG aventura bat eskaintzera datoz, bai, Crimson Desert honekin. Orduan, fantasiesko Paiwell eskualdera bidaiatuko dabe jokalariek, 3. pertsonako borrokak dare, eta mundo irekiko aventurak eta historio sakonak bizial izango die. Eskalatze sistemak, danetariko monturak, animalien gainean ibiltzeko aukerak, dragoiak barne, eta bueno, badakizuen bezala, Black Deserten zerbait destakatzen baldin bazeban, atal grafiko ikusgarri bat agintzen dabe, eta ziurrezki emongo dabe. Ze bere garairako be, Black Desertek, nik uste dut hortan destakatzen zebala, eta lehenengo urtietan mentzat ikusten zanean, pasada basan, zelako desberdintasuna zegoan, holako MMORPG batekin, ero hemen jolasten zan MMO batekin garai hartan. Orduan, beti hortik egurra mono hoi dabe, eta ikusiko dugu, inguan zela datozen. Trailerria mentzat itxura txukuna ikusten jako Crimson Desert honi, eta hori, RPG aventura jokalari bakarrentzako, martxoaren 19an, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series erako. Así que, gustatzen jakonak, aurrera. Adio naiz, trailertik itxura oso ona dauka, baino zalantza euskat Pearl Abyssek ze mouz egingo duen action RPG bat. Ez daukatain garbi, izanik enpresat hain zentratuta ondana MMO-etan. Baina, bueno, aukera eman bertzaile eta itxoina publikoaren iritziak onaktia. Nik betxeto dela hilabete batzuk, ez da gitzea sokatan ez izan, igual Gamescomen, baina auki bien demoa, probetako, da ebentzen ikusten bidizok eta esan tutoriala zekeran, ikaragazko txapi esan tutoriala, oso luzie, dana saldu bier bien. Baina, bueno, igual hori dala bakarek, tutoriala azkenin, tutorial on bat eitzi ez da horren erreza, hori onartu behar da. Baina, a ber, zelan datoren, atal grafikoa ikaragarreze da, moten dugu galako The Witcher 3 hipervitaminatu betala, zentzu baten, ez? Igual, The Legend of Zeldan gauza bedeko, eskalatze horrekaz, eta bar. Baina, a ber, nik uste dut, ez dara izango niritzatze mundu irekiko aventura handi honetariko bat izango dela, baina seguru bere publikoa euko dabela. Aurrera goaz, martxoagaz, oingoan, martxoaren 26ra jotzen dugu, hainbat bider sepatu dugun bideojoku Ongietari, gamer ontxira! Nintendo Switch Pico edizioa estreneko da egun horretan. Gamer ontxiak, Euskal Bideojoko zaleen elkarteak, naiz ratiaren DLC edo eduki gehigarri handizegaz. Orduan alde bat ikuko dugu, Switch originalien 2023en estrenezan Wonder bera, baina espantzio honegaz, modaletete barrizek gehi oinarrizko jokurako aldaketak eta berrikuntzat ikusko duguz. Belabel Park eduki honetan, batez multijokalarez izun dut egongo da, mini jokoak, erronkak proposatuko deuz, kooperatiboan 6 modalitate lehiakorretan,
Eta horretaz aparte, esan doan moduen, kanpaina originalantzako geusatxuek begongo dire. Adibidez, Rosalinagaz eta Lumagaz pertsonaitzekaz jokatzeko aukerie, ganera, apurbete, jokalari hasi berrizentzako aukerakaz eta laguntzakaz, horregaz batera, batuat kapitainen desafioak, saspiko palink maltxurren itxulerie, indartzaile barrizek, gauzatxo badekoz, ganea seguru esustekoren bat edo beste begongo dela. Eta hori da, apurbet, balen aipatu dugunez, Iturginen 40. urte hurren hau ospatzera bideratutako jokuetako bat. Originala erosi da bienak, halko da erosi Switch Biko bertsio hau, hobekuntza txartel digitalen bidez, merketxu hau, eta bestela be edizio fisikoan kaleratuko da. Orduan, bi aukerak egongo dire, Switch Biko esklusibo barri honentzat. Jolasa dauka, itxura oso ona multijokalarian oso divertigarra izango dela. Bai lokalki, zenbaten du lokalki 4 pertsona arte bilialko diala, baina baita ikusi du parte bat online multiplayer ematen zuna, eta nahiko partida txiki divertigarra jokatzeko. Bai itxura ona zaukan. Ez da izango lehen osan daun bezala Mario handi bat, baino lagunekin edo online disfrutatzen nahi bazu halako erronkekin. Jolas nahiko polita ematen du. Ikuste gana bier bala, ze beste Mario sar batzuk, sarrak, azkenengo Mariotakoak multijokalari zeukien damenak nik usteot divertigarra zeukitzen dizela. Pike gehiz hau albidetzen bien, jokalariek talka itzen binen artien, kamariek eta hobiek ziren, orokorrien, eta Wonder Record, oso joku hona da multijokalari zengibiltzeko, baina ez teuk guztiz asmatu. Orduen ia, buelta honegaz, hori dana txukuntzen daben, eta aukera gehiago motzen dut izan. Eta bukatzeko, martxogaz bukatzeko, egun berien, martxoren 26-en ikusko dugu, Life is Strange, frankiz izagune atal barreze, emoten dugu, azkenengo atal handiz izango dela, zentsu baten, Reunion izenagaz, PC-erako, PlayStation 5-erako, Switch birako eta Xbox Series-etarako estreneko da. Eta bertan, Life is Strange originaleko protagonista bueltan dire, Max eta Chloe. Berez, bi protagonistak idatzeko aukerie emongo eskuelarik. 2008 estren esan Life is Strange, Double Exposuren historizoak utzitako unetik jarraitzuko dugu azken bideojoku honek, eta hor duen, azkenien erabakizek, izketaldi piloa, botere berezizek, betiko sagako, oinarri eta elementu nagusi danak bilduko deuz. Egizia Life is Strange, batez be lehenengo agaz, igual bigarren agaz be egon zan horrez, korakada handi bet eta jentiri asko guztiakon, behar dutikona, Ekuidu ze bere joku honak, baina apurbet gainberatzu egon da zentsu horretan. Baina moten dugu, azkenengo joku handi honegaz alde batetik erakarri gure da bezala galdu da bezan, jokalari horrek danak. Eta azkenengo bultza edo sakakada baten gure da bela, benetan sagie berpisteko. Ikusko dugu zelen horretan jakin. Oso harra egiten zait, bere garaian ez nintzen ebili, baino Life is Strange lehenena zaukan estilo artistiko ikusita, orain zergetik, eta uste aurreko jolasean alazala, zergetik egin duten pertsonaia pixat, ez da izango kartun, baina gogoratzen diate Sims edo lako berri batek eukiko lituzken arpegi oso borobilak, oso... Ez dakit, leheno desberdina zen eta bere pertsonalitatea zaukan artistikoki, eta orain... Baina, egia da, esan zuen Lander, bere boom aukizun bat lehenengoak inizuarezkoa, eta baten ezin ez dutela lortu boom hori aguantatzea, ikusi beharko dugu. Honekin lortzen duten, gutxienez, jolasa honain zun hori zerbait baldin badare gordetzea. Baina azken aldean berak atorren jolas badala, beraz, ez dakit. Ikerik esango horrenbesteko aldie dauenik atal estetikoan, burru dala eguneratzi iruditzeko berez. Nire grafikoak ibe ikusten dut, antzeko tasuna ez dakit. Lehenengotik? Bai. Pertsonaen estiloa eta, estiloa zanaet, jaztekoera, izarak eta horre bai dantzauka. Baina arpegiak, nire ez da arpegiak diferentzia dago, Eselek apurbete estetika hori aldatu izena, baina, urte asko pase dire, ez da gile lengua noizkoa dan berez, baina, urte pila pasatu dira. Orduen, a ver. Ia esan datorren, badakit zaga oso maitatu dala, orduen, ondo lurreratzen da benonegaz bentsete, Deck 9-koak eta asko. Bai. Ni jokatut ez, baina ikusitxe bai gotozerik eta asko guztiaten.
2015. Uf. Txurean ez. Baina, bai, ni bezaiaten espare bat aldiz azten, eta, bueno, naiz engantzau, baina, bai, klasiko. Ba, bueno, martxoa nahiko potentea, azken finean. Bai. Urte hau, ikusiko zuen, azkenengo urteak izan dien bezala, eta tope ibiliko. Ba, bueno, ondo beritzo zue urrengo albistera pasatuko deu, ze pasaden astean alako, ba, bueno, Game Freak, Pokemon Company eta Nintendo taldeek, ba, Pokemonen urrengo jolasan dia aurkeztu ziguten, Pokemon Winds eta Pokemon Waves izango da, hau da, Pokemon Aizea eta Olatuak. Eta, ba, bueno, 10. belaunaldia izango da jolasonak ekarriko diguna, Switch birako esklusiboki izango da, horrek esan nahi du Switch batean, gero lertoko zetek izaten eta hau, Switch bataren zama hori ez dula eraman beharko. Hori bai, aurkeztu dutena ez da aurten etorreko 2006an, baizik eta 2007 arte itxaron beharko dugu, nazioarteko argitalpena izango baita urte horretan. Eta egia da, orain dela hilabete batzuk esango nuke jaso genula alako filtrazio batzuk, irudi batzuk eta kokatzen ziala Indonesia edo Asialdeko herrialde bat izan daitekenean. Eta bai, ba, azkenean ala izan da, girotze horretan oinarrituko dan Pokemon bat izango baita. Eta, ba hori, ba, imaginatzen duzela, ez, isla pixka tropikalak izango dira, baina baita ere basoak eta sumandiak izango ditugu, eta baita ere itxasoa parte hori bere garrantzia izango du. Erakutzizki gutenetik, irudietatik, ba, betiko Pokemon klasikoak ikusi ditugu, beraz, alde horretatik berrikuntza gutxi ikusi ditugu, baina egia da, hasierako normalan Pokemon gehienetan hola egiten dute, lehenengo Pokemon berrek aurkezte dituztenean, ba, hasierako 3 horietakoak izaten dira, eta kasu honetakoan ere aurkeztu dituzte, alde batetik landare motako txori bat izango dugu, Brawl izena duna, gero uretako geko modukoa daukau, gekua izena duna, eta gero ba, betikoa, zu motakoa izango alako txakurra, ba, Ponbon izena du. Ikusi degunez, ze trailerrean asko dago animazio bizitzara leko irudian azuta Pokemonekin, eta eroazten da berez jolasan nola izangoan. Ematen duna jolasa izango dela mundu irekikoa Scarlet eta Pokemon Scarlet eta Violet bezalakoa, irudimentziotako mundu ireki hori. Bakarrik hemen jadan zenbaten da Switch bian potentzia hori ja aprobetxatzen dula, ze goratzen bazate denboraldi batzuk aurrera inezkero erratzaioan, aurrera ez, atzera inezkero askotan kritikatu genuen, bat nik esango nuke, Pokemon Violet eta Scarlet horiek gezki ikusten ziala grafikoki oso simplea ziala, animazioak ez zaudela ondo, eta bueno, ja ematen du hori pasatu dutela, orain di jolas hobea ikusitu Switch bian, baina bueno, hobekuntza oso handia onda aurrekotik, eta egia esan, ba, nahiko ondo ikusten da. Nondik gatozen jakin da, are gehiago. Iragarpen hau etorri da azken finean, Pokemon Zeagaren 30. urte hurrena izan delako, ze Pokemon Presents aurkezpena izan genuen, pasaden ostiralean, eta bueno, jolasa aurkeztu zen. Baina alako esteko gehiago izan genituen. Azteko, lehen aipatu dugun martxoan estrenatuko den Pokemon Pocopiak den kontu batzuk aurkeztu zituzten, alako prop hunt moduko jolas, nola zagun nuke kutaketa, baina zu pertsonea bihurtzen dezula objektu bat eta hola aurkitu bertzaituztela, edo sukaldaritzako mekanika batzuk egongo diala, edo bioma berri batzuk erakutsi zituzten. Bestalde, Pokemon XD Gale of Darkness arez zuten martxan bian Switch bira etorriko dela, bere garaian 2005an, urte asko pasatu ja, eta bat. Baina, bueno, GameCubean estrenatu zen Pokemonen jolas bat izan zen. Eta gero baita ere, ba, bueno, azkeneko Pokemona idagokionez, Legend ZA, ba, alako espantzio baterako denan mega evoluzio berria ikusi dugu. Mega Garchomp Z izango da.
Eta amaitzeko, Pokemon Champions ere hor daukate, Switch konsoletako bertzioa, pirilean estrenatuko dala jakin nahi zuten, de Pokemon Companykoak. Baita ere, urtea bukatu aurretik, ze Pokemon Champions hori ez da soilik Switchera limitatuko, baizik eta urtea amaitu aurretik Android eta iOS gailuetan ere izango dugu, beraz, nik uste dut jolas nahiko egokia dela tablet batetan edo ibiltzeko, mugikorra igual pixa txikia, baina Eta ero baita ere, bertan borrokak nagusi izango dira, pixka gogoratzen du Pokemon Stadium bere garaian Nintendo 64ko atera zena, gero ez dakit, ez. Pokemon Snap nahi ez diskuratzen, ze Switcherako atera zela alako berri bat. Eta gero baitare aipatutako guztia ez hau eta baitare gogoraztu behar dugu, ostiralean aterako dela Switch konsoletan Pokemon Fire Red eta Leaf Green. Aurrekoan aipatu genuen bezala, bere garaian Pokemon gorria eta berdearentzat atera ziren alako remaster remakes gauza gehitzen zituzten, horren berri remasterra izango degula Nintendoren denda digitalean. Beraz, urte hurrena altutik ospatu dute, nik uste jolas asko aipatu dituzte, eta importantena zala mundu irekikoa ja ematen du oraindik pixkat eskorra naiz, ez dut ikusi gameplaya eta bildorra mateita rendimenduak, baina, itxuraz bentsat, jada maia ematen duen jolas bada. Ni pentsa da rendimendualtik ja asmatuko da bela, bentzet. Betiko kejetan garena, ez da, ez tekila ganorarik alde teknikotik, baina, grafikoki ez da horren potenti, ondo ikusten da, baina Switch bizeri buruz gabiz beste maila bada, eta orduen ez da horren besteko saltoa, baina aldi berien, oitxu dire Switcheko tribatara, aparte trampi eitzeko aukeri deke DLSS dalako eskalatxe sistemakaz, orduan nik uste dute hor, zentsu horretan ondo bilko dela, hori pentsen nahi jot. Gero bugek, akatzak eta alakoak, beste kontu ditzingo dire, eurokoetan ikusi zindoguz eta nahiko potoloak, orduan Game Freaks lan datorren. Baina ez teko itxura txarra, esan behar da, Wavesek eta Windsek ez teki papez itxura txarra, eta nik uste Pokemon sali posik eratu izela, bentseto, 30. urte hurren honetako iragarpenakaz, baztela izen betiko, bitxorra eta aurkezten dugu, eta listo, oingoan, potentik egon dira horrekoaren. Hora, uste komunitateak esaten zula, ez? Mundu irekiko Pokemon irudimentzioko nahi zula, baina zitzaila izan, Violet Scarlet bezala mundu utz bat ikusten zala. Eta ikusten dugu mundua nahiko beteta dagola, vegetazio aldetik, itxasoa ikusi daulatuak eta ondo daude, ze gutxiago tituluan olatuak hitza bera damakizunean, baina Zan desuna, Lander, ez da grafikoki portentoena, Switch-pian jolas asko sobeagoak ikusitugu, baina puntu erlatibo batetik behiratuz, nondik gatu zen, salto handia. Así que, hori postekoa da. Eta hori maine baduzue, Pokemon eta estrenaldizik atzin izten duguz, eta, gure albiztera goaz, ez, Damien, zamen badeko duzatxu eta aurkezteko. Hori da, Gamer Hauntxi elkarteak, Somorro Studiok eta Union Counter ekitaldiak Euskal Game Jam topaketaren 3. edizioa aurkeztu dugu. Euskal Game Jam honen 3. urtea izango da. Eta badakizu ez edan Game Jam bat, sortzaile hasi berriei eta profesionalei zuzentako topaketa batzuk die Game Jamak. Eta programatzaileak, artistak, musikagileak edo gidoilariak elkartzeko ekimena izaten da. Bertan bideojoko bat garatzeko helburua izaten da Game Jam batek. Eta kasu honetan, martxoaren 20-tik 22 Euskal Herriko bideojoko sortzaileak bilduko ditugu euskaraz bideojokoak garatzeko helburuarekin. 3. Euskal Game Jam topaketa hau Eibarren izango da, Union Counterren aterkinpean eta baita aterpean, dana batera ospatuko dugulako. Kasu honetan, Uni Eibar Ermua zentrora aurreratzen dienak, hitzaldiak, tailerrak eta jarduerak gozatzeko aukera eukiko daren bitartean, eta baita bideojokutan aritzekoa, Euskal Game Jameko partaideak lanean jardungo dabe, eraikin berdinean, baina ez espazio berdinean, ez da izango giro bestela, azkenean kontzentrazioa, lana eta komunikazioa bermatu beharko dalako.
Hala ere, badakizue beti bezala, online parte hartzeko aukera egongo dela, eta bideojokua, bakarka edo taldeka garatzeko aukera egongo da. Gehienez, 5 kideko taldiak onartzen die, eta egongo da aukera taldeak unian sortzeko, bai, une berberean, hasierako unian, aurreko ediozioetan egindan moduan, azkenean juntatzen die espezialitate desberdina dauken jendiak, eta askotan taldetxo bat osatzen da, eta hortik baitza sinergia politak irten lizke. Euskal Game Jamaren berezitasuna, hizkuntza aldetik dator, esan dugun bezala, sortuko dien bideojoko danak euskeraz egotia eskatzen jakue parte hartzaileei. Hori da baldintza berezia, ez? Daukana Euskal Game Jam honek. Eta, bueno, bideojokuen sorkuntzari hasiera eman aurretik, hau da, ukitzen daben berezitasun, ez dakit zela esan, identitate gehien emoten dutzena Game Jam bati hau da, eta izango esan, gai orokor bat, beti proposatzen dela Game Jama hasten danean, ero hasi behar danean, ez? Honek ekiditen dau, aurretik egindako proiektuak aurkeztea, eta gainera, ematen dut erronka berri bat, irudimena, eta ez, haber nundik nora aterako dozun ikusteko. Ez dakit Lander gogoratzen duzun aurreko bi urteetako gaiak, bat koloreak uste dut izan zala? Bat ez izan eraldatu bihurtu, hori da. Eta bestie ikusi zentzitasun ez izan. Ez teko da inburuen. Baina... Piskate, arrapatzera joan naiz. Ikusi zine ez izan, bai, ikusi zine, bai. Bale, pixkate jokutan, pentsatzen gehiago. Gaian beran baina hori, adibidez esatu dut, ikusi zina. Eta honekin zer ikusi euki da jokuak, ez? Orduan, azteza pentsatzen taldian ero bakarka nola bermatuko dozun, ez? Gai honetan oinarritutako joku bat, eta horre askotan ematen dut bidea joku hori sortzeko. Bai, plataforma potentienetariko bat Game Jamak eramateko, ero batez ere joku independentea, garapenak, asetak eta hori guztia, itch.io danez, itxio, itch.io, ezagutzen ez dozunentzat, hori begiratu Googleen, eta hor, bueno, danetari dago, doako eduki pila bat baita, eta kontua da, bideojoko plataforma hortatik, itxiotik, kuidatuko dela topaketa bere osotasunean. Martxoaren 22ko 6 aurrera, ja jokoak entregatuta egongo die, bertan, Euskal Game Jameko itxioko horri aldean, eta bideojokoa deskargatzeko eta jokatzeko aukera izango dau, nahi daben dozeinek bertatik. Hori da. Bai, betiko lez, kitaldi politxezena, ja badeko gozain bat izin emote, eta espero dugu, datozen egunotan, are gehiago egotia. Eta, bai, bile gara jotake, ja lekuen bile, hori zaten dela erronkarik zaien azken finen, ez da bakarrik. Arratsalde baterako txoko bat bilatzi, ez? Asteburu oso baterako da, 48 orduz gauz zein egunez, ez? Lanin ibiltzeko lekuet. Eta horren bile gara, eta azkenien, unien counterregaz, ez? Euretik beurek antolatu izan debezela euren kontue Game Jam pare bat, azkenien gurie bertan txertatzeko aukera izan dugunez, nik uste nahiko aukera politxe dela, kokaleko aldetik be, Euskal Herriko jentie urreratzeko errestasunek eskaintzen duzkuz. Eta hori, azkenien, garrantzitsuna bat ez be, jentik elkar zagutzie, eta alkarregaz lan eitzi, ez da, ikestie, eta bat abastin gatzi be bai, hori, hartzie, eta eraldatzeko aukera hori egoti azken finien. Komote dugu moduen, beti egoten da taldiek sortzeko aukerie, batzuk bakarka ibiltzi erabakitzen dabe besterik barik, baina ikusi zen duguz baitze elkarlan politzek. Adibidez nik izango neke musikagile aldetik bat ez be, eurreko urtietan hainbat ibilire soinu efektuek edo abestizek prestetan joku desberdin itzat, joku bakarrera mugatu biherrien hainbat talde gazberroa hainge, urentzako musikatxuk abestizek prestetan. Hori oso politxe dutxe dat, baina bestelako gauzak be ikusi zen duguz. Eta gogotxo ikusteko urten ze sortzen dan, ze guza politxe ikusteko aukeri dekogun, eta, dana euskeraz, hor ez da baitxakirik, ez? Hasi berriz edo profesionala izen probeuz, beti ikustu ikesteko aukeri, eta jenti ezagutzeko aukeri. Gainera esan, beti bezala, gero karreko ditugula zeurazki irratzaiora endian jolasak eta gauzan nola juntian laburpen bat, eta baitare gero itch.ion amaitutakoan jolasak probatzeko aukera izaten dezutela zuek. Beraz, kurioso da. Leno hor damianek izan du gai bat jartzen dela, baina hori beti harritu izan hau, gai bat jarri
naiz eta gai bat jarri, ze jolas ezberdinak ikusten dira. Claro. Guztia betetzen dute gai horrekiko lotura, bai? Baina, kuriosoa da, bakoitzak bere imaginaziotik gai horrekin nola sortzen du, genero ezberdina, ezberdinetako jolasa zein oso historio ezberdinak, eta, bueno, hori ere polita izaten da ikustea. Bai, guraldetik saiatzen gara, Ibai Espuro ez detena, Somorro Estudioko sortzaile, gaizek jartzen dauzena normalien, eta orokorren saiatzen garena da oso gai zabalak jartzen, ez? Basut inosune lortzeko azken finien, gai horri lotute egon arren, alik eta aukera da joku desberdin gehizen eskaini alizeteko. Azken ideia oso politxek egoten dira, eta beretan, Eta gero jendia berabiliko dago, aurretik prestatu dauzkan gauzatxuak, eta hola, baina mentzate adaptatzeko eta aldatzeko eta buelta bat emateko, exigentzia txiki hori dauka, eta nik uste dut politxa dela. Azkenean erronka hori egotea. Hori da. Hori izan dugu moduen orduan, martxoaren 22 ospatuko dugule Euskal Game Jama, parte hartu nahi abenak itch.ioko orrialde horretan deko izen emotie, eta bestela, hostien probetako, jokuek probetako aukerie euko duzue. Hau esan da, nahi baduzue, azken albiste laburretara goaz harin, ez dut uste denpora eskori dukogunik, eta lehenengoa laburtxo da, baina badakitz bigarrenak zer esan hauko da bela, orduen horren gana goaz nahi baduzue. Alde batetik PlayStationek bere aurtengo bideojoku handizitako baten argitaratze dati zehaztu dago azkenik, Marvel's Wolverine, hau da, 8 bideojokue, irailaren 15 estreniko da PlayStation 5. Insomnia Gamesek aspaldi iragarri eban bideojokue da, depora pila dara honen zain, eta egiz eta gozak ikusi dugu leo, indela aste batzuk, hilabete batzuk bai itxi dozkuen lehenengo jokagarritasun bidizioa, baina niri bitxi zinate, iragarpen honegaz, datin iragarpen egaz, ez duzkue trailer barririk eskaini. Orduen momentu zain jarraituko dugu, pentsen nahi ez laster ikusko dugule Loganen, 8 beste bidizioren bat, baina, bueno, akzinoa, oso doltzue, borrokapilloa, eskainiko dozkuz, zalantzari barik Marvelen Wolverine honek. Oso doltzua, oso, Ez da adin guztietarako joko bat. Ez. Osea, ziren pentsatzen nun, Wolverine zango da, eta, familia guztian entzako ez dut izan nahi, baina gazte jendearen zatu bai. Baina, kasi momentu batzuetan Mortal Kombat ematen du fiskat gordintasun horrekin. Autentikoa, ez dakit, bentzakero ikusiko dugu, ez? Azkenean ez izatea oso errepikakorra, historia aldetik eukitzia bere puntua, azkenean konturatu, ez? Narratiba bateko pertsonaia dela, ez? Eta horpeti egongo die saletuak eskertuko da benak, ez? Ez dakit kanona izango da edo ez, baina mundu hortako historia bat bizitzia, eta, bueno, karo, gero txokume izan da, eukibiako dau, borrokat hori dana ondo landuta, baina benetan da nire ustez, delikatua, ez? Spider-Man indan moduan, eta oso ondo indabe moduan, ez? Bere aldera, txokume badauka kristonetako personalidadea, bere zeta oso garbi, ez? Boteriak eta hori guztia, eta baita izaera, ez? Eta hori esplotatzia, guai dago, aukera asko moten da, baina txukurin bia da. Bai, nik uste momentuz Insomniak badekola, ez? Pedigri hori, badeko izen hori atzetik. Eta erakutsi denen baina artien ikusgarri ze da, osake, akzinezko bideojoku desente bat eskaini ezkero, nik ez betzik eskatzen. Ez topier, ez mundu irekirik, ez kusandirik. Hori da, nina jago dut, ez? Oze pasilleroagoa eta gauzak ondo asalduta. Bai, agartzi superbilau pilloa, 8 unibertsokoak, eta gurre, bai. Ez da besteri bier. Eta azkenengo albiztiegaz, ez horren laburregaz, Valven gana, Steamen gana joko dugu. Ze salaketa barrize jaso dabe Valvekoak, oingoan, New Yorkeko estatuen aldetik. Counter-Strike B, Team Fortress B edo Dota B, bezalako jokuetan eskaintzen da bezan sarikutxak, apustueri, jokueri lotute dauzela aldarrekatu deu Letitia James New Yorkeko estatuko fiskal nagusizek. Da gaibet, hainbat aldiz entzun izan dugune, hainbat aldiz jorratu izan dugune, argita garbi geratzen dana, Steamen barruen dauen merkatue oso arriskutsu dela eta dirupilloan mugitzen da bena dela. Baina azkenik, bere aurka legalki jotzeko aukeri, autu egin deu,
olako, erakunde edo hiri publiko batek esango dugu, azken finean, hemen, ja hasta eurrekoan entzun gendu moduen, Steam UOaz mugimendu horren salaketie, kasu honetan, bizu gehiago dekola esango dugu. Eta, azken finean, bertan aipatzen dana da, Steameko merkatuen dagoena funtzien joku edala, sarikutzen bidez, lortzen dizen armen, txapelan, itxuran, balizo aldakorra azpimartute. Orokorrean lortuko duzuen gauzak ez tekie inungo balizorik, sentimak baina ez da ez balizoko, aipatu zin dugu, Steameko kartak saltzien adalako gauzek. Horrekaz, 5-10 sentimo bakotxagatxiko lako zerria basiko da. Baina, badauz aurkitzeko oso zailak dizen objektu batzuk, eta horrek ikaragarrizko balizoa izen aldabe, eukidak aldabe Steam plataformako merkatuen, edo hirugarrenan webgunietan. Adibidez, Counter-Strike 2 orokorrein bertan mugitzen da diru gehizen, eta bertan, arma bitxizek, adibidez, $400,000 saldu aldire, alako presizoa duki aldabe. Ez da normalen aizeten, hori lortzeko giltzek eta bestelakoak erosi behar dire, klaro, hor dago zie, hauek erosterakoan, benetako diru erabiltzeko aukeri dauela. Gero, egize da, lortzen da diru hori, bere zure Steameko diru zorroan, kartera horretan geratzen dela, baina horbe aldaketa handizek ikusi dugu azken urtietan, ja Steameko diru zorroa ez da bakarrik, Steameko jokuek erosteko edo beste karta, kromo, arma batzuk, Steam barrukoak, eta horretarako bakarrik, gaur egun Steam hardwarea erosteko balizo dugu, Steam Decka, gaur egun zeu momentuen eagortuteko guztanak, Steam Decka edo Steam Machine, Frame, Controller, etorkizuneko honek erosteko balizoko eban diru zorroko dirunek, eta klaro, hor ja, hardware hori gero beste bideo batzutek saltzeko aukeri azpimarratzen dugu salaketa honek. Labur bilduz, salerosketakin aurren eta nerabeen artien eragitzen dizen arazoak eta arriskuek nabarmentzen dire fiskalak, nabartzen duz. Kasinoetako eta txapon makinetako erakarpen psikologiko berberak dekizela sarikutza honek, arrakasta eta sari aldakorrekin jokatuz. Egizea aztala Steam, hauetzen da bakarra, beste bideojoku ezagun askotan ikusten dugu, eSportseko, FCko edo FIFako kromoakaz, Fortniteko itxurakaz eta sarikutsakaz, hainbat bideojoku handi da. Are gehiago, Lander. Eta Pokemonen karten salerosketa, eta Magicena. Hori da, adibidez. Berdin-berdina da. Ez dakit, noraino sartzea nahi da ben, gente horrek. Hori da, hortara juna azkenien, esan lehikela, Steamen bideo jundire bakarrik eta beste honek dauz, ez? Baina, klaro, ikuste helburu dala apurbet aurrekarizek esartzi. Ja lortzen badaben, hemen, salaketa honegaz, Steamek ezin izeti, bentsete, oinitzen da moduen mugitzi hau dana, muga batzuk esartzi, gero beste bideojoku edo beste, aipatu duzu zen, ez? Erakunde, plataforma, joku bardintzo, horren gana jotzi ebe errezago izango zan, printzipioz. Ez dakit. Baina niri emoten du sensazioa, Dabiztela geratzen, alde batetik bideojokuak, eta gero kanpoko munduko gauza, beste gauza da desela. Ez dakit, hori ikusiko dugu, baina begia da, nire ustez momentuan onjokan Pokemoneko kartak eta saldu die azken aldizan karestiago. Eta ez dakit honi heldu jakon edo ez. Lander gizaten duna, aurrekari bat ezartzen bada, gero etorkizuneko ipaiketetarako zure alde jokatzen duen zerbait izaten da. Ez dakiten nada, ze puntutaraino konsideratuko da ben, esparru berdina. Ja. Baina, bai, noski. Nik askotan esan dugu Steam zoragarri dela, baina nahi hau Steameko zulorik ilun eta gutxen gustatzen zaena da. Alde batetik, adikzio puntu hori eta sortu ezakelako, gero beste aldetik Landerak esan duna, diru hori, Steameko kontura beltzen da, baina merkatu beltz bate badago atzean. Eta merkatu beltz horren atzean ez da soilik dirua zeiten dela, bezik eta askotan aipatu izan da, dirua beltza zuritzeko ibiltzeko bide badala, hortaz. Honek, hau tulipana bidea. Burbuia bada, eta erabiltzen da gauza guztiak etarako, baina esan dut, hainbat gauza dare hola, ez? Ikusiko dugu, benetan asmoa danei emotia, dane bideojokuen kontrako demonizazio bat berriro, ikusiko dugu nola erabiltzen da ben. Baina lan dabe, bai. Nik uste dut,
aldugo zaipatu hor merkatu baltza, da zelan diru mogutzeko erabiltzen dan, baina bebai, bat ez be gaztien eta homien artien arazo bat izelekela, diru kutxan, edo objektuen itxuran estatus hori, horrekin jarrazko duko, Fortnite-egaz ikusi dugu arazo potentia, baina beste bideojoku askotan gauza bera paseko da. Bueno, FIFA-ko ere exageratu da kartan. Bai. Horren horre kontrol apurubet esartzi bai komeni da. Ez dakitza hau dan bidie, ez dakitza hau komeni da, baina... Ite jatena pizka erraro da, segaitik izan dan Valven truke honetan sartzia, eta ez orokorragoa edo... Bai. Ados, ikusiko dugun nora doian, egia esan nik ez dute konsumitzen ez bat ez bestia, eta baina ulertzen dut, ez? Hore gongo diela arazoak jende batek eukiko dituela, konekin. Azkenian ez, dirua irabazten dan leko guztietan, nero gehienetan galdu behiten da, eta... Bai. Eta ojo. Bai, eta benetako diru dago momentu entartien, ez, diru kutsa honek, sari kutsa honek irasteko. Zikin kerizia. Hori da, bai. Ez da gai erreza, eta ez da bidea proposik edo, bidea proposik egongo da, baina ez da modu erreza honetan sartzi, eta gitxia hau jakintasunetik, ez? Orduen, ia zelan jotzen daben epaiketan, salaketigaz, ikusko dugu, da... Bai, ez, bari da. Ni begite ditut aipamenak, ez, okurritze jaten gau bai. Ikusi arte ezetan geratzen dan, ez dugu. Hori da. Ia zeurten da metik, eta gero, torkizuna begire beste plataforma honeri, ia zelan eragitzen dutzien. Hori da. Bueno, nik uste dut honekin gaurkoz bukatzeko ordua dugula, igual pasatuta da nainga. Orduan, eskerrik asko entzuten goza areten danoi, haber Nintendo ze dinoan bihar, eta datorren astian, esango dugu, ez? Esan bihar dienak, eta ondo izan. Hasta ona pasau. Hori da, bardin. Ondo bili da, eskerrik asko. Agur.